Egunon guztioi, prest baldin bagaude, hasingo gara. Bueno, ikuste duzuen bezala, Elbira Zipitriari eskainitako dokumentalaren aurkezpen saioa daukagu gaur, zuen aurrean, eta nirekin da Iban González Pagaldai, Baleukoko ekoiztetxekoa, eta zuzendari eta gidulari dena, baita ere Elbiraren dokumentalanarena. Dokumental gainera ez, pixka bat, ez bakarri dokumentala esan daiteke, baizik bizia izango gonduke, ez? Ja, personaiekin eta ez dela bakarrik testigantza baten oinarri hartzen duena testigantza batean, baizik baita ere, pixka bat, bersortzen duena baita ere, gerozok esplikatuko duzu baita ere, baina ez, Elbiraren figura bera, ez? Nik esan bakarrik, areto honetan bertan, orain dela 15 egun, aurkeztu genuela Xabier Leteren poesia osoa eta kantagintza osoa, eta 15 egun ondoren, Elbira Zipitri hartzen dugula. Ez alegia, gure literaturaren historian, pisu handinetakoa duen idazle bat izan genuela orain dela gutxi, eta orain hartzen dugula ahotan, gure hezkuntza sistemaren hasieran dagoen pertsonaje importantenetako bat, nik esango nuke importantena dela, eta baita ere Euskararen bizi berritze fasean baita ere eta prozesuan giltzarri izan den pertsona bat Elbira Zipitriaz. Nik esan, gure helburua dela haren bizitzari eta ekarpenei ohi bat ematea, ez? Oinarri bat ematea, jendeari ezagutaraztea, figura oso importante bat, figura handi bat, gure historian, eta guk 2009an dagoeneko eskaini geliera Gipuzkoako urrezko domina Andereñoei, eta hor garbi zegoen, belaunaldi bat zegoen, baina belaunaldi guzti horren atzekaldean eta oinarrian egontzen Elbira Zipitria, Andereñoa izen hartzen duena. Eta presente izan zen garai hartan Elbira, baina egia da baita ere aurten bertan Elbira Zipitria jarri dugula Ohorezko patioan, eskultura jarri dugula gure Gipuzkoako Ohorezko patioan hemen bertan, Jauregian, eta hori egiten genuela bi irizpide nagusikatik. Biek daukate berdintasunarekin zerikusia. Bata da, gizon eta emakumeen arteko berdintasunaren perspektiba, genero perspektiba. Izan ere, ohorezko patio horretan dauden izen guztiak orain arte izan dira gizonezkoak. Eta orduan, guk egin genuen ejertzizio bat, Gipuzkoan zein izan daiteke emakumeen artean izenik handienetako bat. Eta aukeratu goenen Elbira. Ez da gutzen duzu egon zeinan ikusten egon zeinan. Eta orduan, guretzako izan zen plazerra eta izan zen odere handi bat, aldatzea pixka bat, perspektiba hori, genero perspektiba hori gure aldundian, eta gero baita ere, Gipuzkoaren eta Euskal Herriaren figura historiko importantenetako bati baita ere, lekua egotea behaz. Baita ere, gure hizkuntzaren berdintasunaren ikuspegitik, ez bakarrik genero berdintasuna, baizik hezkuntza berdintasuna ikuspegitik baita ere, eskultura horrek guretzako bentzat protagonismo handia dauka. Aitortza bat ematea Elbirari. Erduan, guk ekarpen xume bat egin nahi dugu baita ere, gure gizarteari eta gure historiari baita ere dokumental honekin. Eta nik esango nuke baita ere, askotan aipatzen dela, Elbira eta dokumentalan, osorik ez dut, irrikitan egu ikusteko, baina ikusitu bakarri sareratxo batzuk, baina bai da egia, ikono batzuk bezala daudela, ikono bat bezala dela Elbira, baina nik daukadan sensazioa da Elbira dauzkala zirrikitu asko eta elementu asko ez ezaguna direna guztiz, eta orduan benetan ezagutu zutenen testigantzak ezagutzea, eta gero baita ere adituen hitza entzutea, dokumentalen egiten da bezala, funtsezkoa dela Elbira pixka bat osoa ezagutzeko, ez bakarrik berari buruz daukagun ikonoa edo, Andereño ikuspegi hori, baizik nik daukadan perspektiba da garai hartan, frankismo garaian nagusiki, Elbirak pisu handi izan zuela gure gizartean. Eta seguruenez pisu ez ezaguna, neurri handi batean, baina pisu handia nola nahi ere. Eta nik esango nuke, arlo horretan baita ere, gure memoria historikoaren ikuspegitik baita ere, reivindikazio oso pertinente eta oso importantea dela. Alegia, izkutuan, guk guztiok gure etxean ezagutu genuen nola, pixka bat gerra garaia, gerra ondoreneko garaiak, zeroela pixka bat lainopean izkutatuta zeudela. Eta nik uste dut, horietenak atera egin behar ditugula, eta reivindikatu behar dugula baita ere gure historia, gure jendeak
zenbat sufritu zuen eta zenbat borrokatu zuen baita ere gure herriaren alde. Nik uste dut hori memoria historikoaren ikuspegitik eta emakumeek zeukaten gerra osteko garaian zeukaten protagonismoa reibindikatzea guretzako funtsezkoa dela. Beraz, nire partetik zoriontzea, bai Ibani eta baita ere Baruk hori egin duzuen dokumental politxe egoki eta sakon honengatik. Eta aipatu datu pare bat, Elbira Zipitriak izan zituen azkeneko urtea bastante bakartiak eta bastante tristeak, 1982aren abenduaren 26an hil zen. Eta guk eskainiko diogu egun horretan 40. urteurrena bere heriotzetik, eta hor dokumentalaren estreinaldia egingo dugu hemen Donostian Kusalen, eta ez nadila ez dudan gaizki esaten, abenduaren 26an arratsaldeko 5:00 izango da Kusalen estreinaldia. Eta sarrera doakoa izango da, eta aldiz erreserba bat egin beharko da gure web orrian, gipuzkoa.eusen, Elbira espazioan, eta doakoa izanik ere erreserba egin behar da, eta jo nahi duenak erreserba egin beharko dut. Beraz, espero dut Kusalen jendea lepo egongo dela, benetan Elbiraren figurak horrela merezi duelako. Eta, besterik gabe, Ibani ematen diot hitza, eta gero ondoren trailerra botako dugu, ez? Horren botako dugu? Bale. Elbira, etzazu guardiari jitsi frankistekin ados? Oiek beraiena ezartzeko bizi dira. Eta batzako emakumeak zapaltzeko eta humilatzeko orduan ere ez dute zalantza zantzurik erakutsi. ¿Cuál es tu país? Euskadi. Bada jende asko gurean maite ez duena. Eta edozein aitzaki bila, aritzen dana, gure zanpatzeko. Akaso grina batzuk baretuko bazenitu. Maria. Bai, sus. Ergelkeri gabe, denok borobilen. Zazpixales erdiko, labetxoa elur zuriz gorrituko. Markelek esan dago moruan, ni guztiz ados eta eskertuan hau esan dako lanagatik eta proiektu honengatik. Nik berriz azpimarratuko neuke, Elbira dokumental honen helburua zein dan, memoria historikoaren kontekstuaren barruan, fokua jarri nahi izen da gure herrixan eraikuntzan eta herrigintzan ezinbesteko eta esanguratsu izen dien emakumeengan. Aurretik ere egin dugu lan, Gipuzkoako emakumeak gure egunea eta balorean jartzeko, eta kasu honetan ere gauza bera egin dugu. Jakina da, gizartean matxismoa bizire dagoela, eta urte pila bat martxan eramaten dauela, eta ez dela maila berian aitortza egin emakumeak eta gizonek egindako lanari. Orduan, horretarako egin dugu, ekartzeko iraganeko Elbira gaur egunera, gaur aditzera mateko, ezagutzeko, beragandik ikasteko ere bai, eta etorkizunera begira modu justuago eta askeago batean juteko, ez da. Elbiraren kasuan nik uste dut zerikusia dakala bebai emakumen lana behar bezala ez aitortzean epikaren kontzeptu distorsionatu bat daukagulako. Nik uste dut, eta horrek ere matxismoarekin zerikusia handia daka. Gerra garaiei buruz hitz egiten dugunean, beti irudikatzen dugu, bataia ere muan, kamara geldoan mugitzen da ikurrina hori, behin garaipena lortuta, eta epika hori ere bada, baina beste maila batean, beste bide batetik, eskutuan egindako lan guzti horrek, edo bizirauteak baldintza horietan, askotan emakumen eskutan egon zen, eta epika hori izugarria dela aitortu behar dugu, ez? Elbiraren kasuan, balioari buruz hitz egin ze balioa daukan Elbirak, nik ustot, balio laukoitza esaten badugu, nik ustot motz geratuko nazela, zatik Elbira Zipitria
pedagogia mailan izan zuen garrantzia izugarria da, ze, Euskal Herria okupatuta zegoenean, gerra garaian, frankismoarengatik, eta holako gizarte atzerakoi eta estu batekin, Elbirak Europan askoz aurreratuago zeuden korronte humanistiko eta pedagogiko batzutatik edan zauen, gure testuingurura egokitu, eta hemen ikastolaren eta hezkuntza sistema, gaur egungo hezkuntza sistema osoaren oinarrietan lan egin zuen. Orduan oso garrantzitsua da. Baina Elbira ez da pedagogoa bakarrik, Elbirak euskal zaletasunaren bidean sekulako lan egin zuen, askok ez dute ezagutuko, norken sortzailea ere badala, testu sarrak eta berreskuratzen zituela, euskalkiekin ere lan egiten zuela, euskara batuarekin ez zegoen bera ados, baina, bakoitzak bere zera. Eta gero, nik ustot, berdintasunaren alorrian bai, Elbira Zipitiriak garai haietan, hitz egiten dugu 50-60 hamarkadaz, feminismo hitza erabili gabe, feminismoa praktikatzen zuela. Bere ikasleei berdintasuna erakusten zien, eta berak berdintasuna aldarrikatzen zauen edozein lekutan. Eta ez dut spoilerrik egingo momentu hortan kontu honekin. Baina nahi esan Elbirak balio handia daka aspektu askotan, ezta? Orduan nik uste dut oso garrantzitsua dela. Gipuzkoako aldundiari esker eta gero osatuz beste babesle guztiekin, guretzat, baliokorentzat plazerra handia izan da, proiektu hau egitea egin dugu modu askean, libre izan gara, gidoia eratzeko, formatua bai sortzeko, ikusi duzuen trailerran ikusten bezala fikzioa erabili dugu, hau egiteko, egon gara benetako dekoratutan grabatzen, egon gara Saran prefetenea etxean, oso etxe garrantzitsua dana, ere Soinkaren sedea izen zan, Elbira bertan bizi izen zan 6 urtez, egon gara Ataunen Aita Barandiaranen etxean bertan grabatzen, plazera handia izan dana, eta gero dekoratuak eraiki ditugu, zine formatuak exigitzen dauen grabaketa motaketa egin ahal izateko. Horren lantaldia izan da pasada bat, zoragarria, eta guretzat plazera handia izan da, eta oso pozik gauz, esan duzun buruen, abenduaren 26an, arratsaldeko 5:00 kursalean aurkezteko. Gogoratu izena eman behar dela, doakoa dela, hori petzagat gozada bat, herriarentzat da dokumentala, baina izena eman behar dela aldundiaren webgunean aforoa kontrolatu ahal izateko. Beraz, eskerrak ematea besterik ez. Niretzat, plazer handia izan da lan hau egitea. Benetan. Oso ondo. Ez dakik galdera dugu zen, zerbait komentatzeko? Bai? Bai, Ibanentzako Radio Nazionaletik galdetzen digute, si nos puedes hacer una síntesis sobre la motivación para desarrollar el documental y de la importancia de reivindicar la figura de Elbira Zipitria. A ver, las motivaciones, lo principal es que dentro del contexto de la memoria histórica siempre ha habido cierta discriminación a la hora de reivindicar las figuras importantes en la historia de nuestro país. Y en el caso de Guipúzcoa, por ejemplo, la sala que tenemos aquí, la sala, ¿cómo se llama la sala? De honor, el patio de honor. El patio de honor es un ejemplo claro de que las figuras de importancia histórica que se representan en esa sala son todas masculinas y desde este año en adelante en el centro de ellas estará Elbira Zipitria, ¿vale? Poniendo rectos a todos, porque era así, porque Elbira Zipitria era así. Elbira Zipitria tiene muchísima importancia, no solo porque fue una pedagoga que supo aprender de las corrientes libres de la pedagogía y de la humanística que se practicaban en una Europa mucho más libre que lo que era Euskal Herria en esa época, en la época del franquismo, que todos sabemos lo que fue, y el valor que tuvo al aprender todo eso, traerlo aquí, amoldarlo a nuestro contexto particular de país y de idioma y de identidad, y
y tirar para adelante con todo aquello, con el apoyo de todos los padres también, que yo me imagino el compromiso que tenían que asumir a la hora de poder de llevar a sus hijas y hijos y poner en manos de Elvira Zipitria en una ikastola clandestina, como se ve en su piso de Fermín Calvetón, primero de casa en casa, a escondidas de la policía franquista y tal. Y luego también tiene mucha relevancia Elvira Zipitria con el tema del euskera, por el empuje que dio al euskera en un contexto tan complicado, y también en la reivindicación de la igualdad entre hombres y mujeres. Era algo que le ponía a 1000. No podría soportar el que en cualquier contexto, me da igual que sea en la iglesia, por muy católico que sea, en el contexto de la calle no se podía hacer mucho porque había que hacer, pero bueno, también la relación que tenía con mucha gente ilustre de la época, de la cultura vasca, de la ciencia, pues a Elvira se le reconocía y se le reconocía su valor, su valía y se le tenía muy en cuenta en todos los sitios. Entonces creo que Elvira Zipitria es una figura que sí o sí se tenía que haber reivindicado. Es verdad que hace tiempo que se tenía que haber hecho, pero bueno, estamos hoy aquí y lo hemos hecho y vamos a seguir haciendo la misma labor con otras mujeres, andereños, no andereños, que son relevantes para nosotros, para hoy y para mañana. Igual, aipatu dezakezu, nire esan didaterako ez, pixkat, bi enfoke horiek ez, bat dokumentalana eta bestea pixkate gehiago historiaren garapena nolait ez zuen. Bai, dokumental honetan fikzioarengatik apostu egin dugu, baina ez esaten dana elkarrizketak egin eta tarteka irudi batzuk osatzen. Osea, gu nahi izan dugu fikzioak presentzia handia izatea. Eta minututan jartzen bagara erdi eta erdi dakagu. Esan geike ordu erdiko pelikula badakagula eta ordu erdiko dokumental badakagula beraien artean nahaztuta. Bai? Lan sistema gurea izan da dekoratuak eraikitzaarena, aktoreak bilatzearena, aktoreak karakterizatzearena, dialogoak, elkarrizketak idaztearena, beti historian, testigantzetan oinarrituta eta ez dugu lizentzia poetiko esageratuak hartu. Libreki moldatu dugu historia, Elviraren pertsona ezagutzeko. Lehen aipatu duzu, Elvira pertsona ikusten dela. Elvirak, edozein pertsonak bezala, bere gauza honak eta gauza txarrak zituen. Eta gidoian saiatu gara gauza horiek egiten, zatik lehen esan dudan, epika maskulino horrek eramaten gaitu robot indartsuak, ero boteretsuak sortzea. Eta boterea gizakia izaten, pertsona dan bezalako izaten dago. Eta horregatik izakera poliedriko hortan gabeziak, zalantzak edo gehiegikeriak ere nabarmentzen dira. Elvirak objektibo pila bat eukiko zituen, gauza asko hitz egin Elvirari buruz, baina nik uste dut orokorra, eta hau ezagutu zaren jentiak izan da, ez nik sortu da, zorrotza zala. Eta zorrotza izan behar da, garai hortan egin zuen guztia egiteko. Bai? Batzutan zorrotzegi, segurenik baietz. Baina, berari esker, hainbat eta hainbat gauzak gaur egun bizi ditugu gure hezkuntza sistema osoan. Eta hezkuntza sistema ez bakarrik ikastolaren munduan, baizik eta eskolatan, eta dana. Osea, irakaskuntza euskaldunean, ez? Gure herriko irakaskuntza. Bai. Alegi zorrotza izatea hobe dela, epela izatea dela. Dudabarik, bai. Eta askotan gertatzen da, aurrekoen Mari Carmen Michelena, izango dela, andereñotariko bat, Elvirak ez zitu zauen ero. Maestratik andereñora bihurtu zauen andereñotariko bat, esaten zauen askotan gertatzen dela genioen artean, Oteiza bera hor dakagu bai, gauza batzutarako gaitasuna handia garatzen dauenean, gero igual tratu pertsonaletarako, eta konsiditzen dauela, genioen artean tratu pertsonala ez dela izaten askotan oso proposa. Horraxe da. Boen jarriko dugu beste bideo bat, oso ondo. Bale, horrekin bukatzen dugu. Elvira Zipitria konpromiso handiko pertsona zan, ikasia zan, andereñoa zan. Gure irakaskuntza eta frankismoenak kontrakarria ziren, aurkakoak.
Praktikak egitera junitzanean, nik beste mundu bat ikusi nun. Ikasleak oso ondo gogoratzen dute, Elbira eta nola jarduten ziren. Nik esango duke argi nire irakasle onena izan dela, zalantzarik gabe.